Epa lagunok ongetorri lasto zabalen kanalera, ongetorri FIFA 23. Honetara eta gaurko Manchester City emakumezko taldearekin, Tottenham Hotspur emakumen taldearentzako finala jokatuko dugu. Eta hemen ikusiko duzuen noreldu garen finalera, semifinala jokatu. Ostean bi partidutara, lehendabizikoa Paris Futbol Klubaren kontra, bi partidutara, globalean bater tala irazi genuen. Eta Tottenham Hotspur globalean Montpellierri lau eta bi irabazi ondoren, bi taldea gaude finalean, eta joango gara apur bat hemen estatistika ikustera. Eta ikusten duzen moduan hemen emaitzak eta golegileak oso gertu daude. Ellen Whitek bi gol sartu ditu bi partidutan, Robert Montpellierrekoak bi gol bi partidutan, Kellyk Bordio, Kanceska, Graham, Petsba eta Sunerman gol bat bi partidutan, beraz aukera daukagu gure taldeko norbait golegile nagusia izateko, baina horretarako partidera bazten zehatuko gara, beraz aurrera goaz. Vale, honekin aurrera. Nola? Vale, Stokes bota zutela kanpora. Kennedy edo Blackstad. Kennedy barrura. Itxaron. Kennedy raso gatik. Vale, Kennedy raso gatik, eta horren bai guazen finalera. Jau iru, gure estema klasikoa. Ezkerrako jogatu nuenean, nuen digelen guai, ez dut zutela jokotik atera. Orain erretiratu egin nolako, ezten egin nola egia zehatu. Thank you, enjoy the game. Hasten gara baloiarekin. Tope. Baloiare zonalde batetik bestera eta ez ere horrelako txegetetik ezin. Alessandri Leila Wahabi hori txartela mesedez. Alessandri
Chloe Kelly barrura, pasea atzera, jokaldi hau bat egatzen, eta gualtzen baloia kanpora. Igual zere ez dago Manchester City orain, Barcelona fitxatu zuelako. Bueno, lehenduzik aukera gure izan da. Ellen White, Marco Kennedy. Finalean debuta. A ver. Baloia galera. Chloe Kelly de barrura. Pasera atzera erdira. Leira Alexandri. Nela puntzitu. Hoi urte geroago. Gainera lesioa hartu du. Chloe Kelly bajarekin, barrura, keinu, errematea eta gutxigatik kanpora. A ver. Ellen White. Gemsi baloia barrura. Errematea gutxigatik kanpora. Izan zineztu. Oso gutxigatik kanpora. Nire aukerarik garbiena zelantzari gabe. Houghton. Ellen White, pasea erdira berriro, errematea, eta lehenengo barrura. Sekulako pasea. Baina, ikusiko dugu sekulako pasea izan dela. Taron. Televista. Taron. Hemen Ellen White baloiarekin. Hor, atzelaria joarzaio presio egitera eta bi defentzen artean. Begira nolako pasea utzunera. Bi defentza joan diabaren gana eta dauren jemen. Hor, ate zeinaren beste zonaldera. Baloieri gelditzeko aukerari gabe. Ellen Whiteen pasea gol erdia izan da. Leila Alexandri. Vale, arazorik gabe. Baloia alde batetik, txar. Erengo du jokaldia pizkanaka. Erdira, egalera baloia, eta fondo galdezena. Ideia ona, pasea inoen erezirezen. Ellen White. Hor pasea berriro bide pentzen artean, errematea eta bigarren gola.
Finala gure izan daiteke bigolen errenta 35 minututan, baina ere ez nahi fidatzen, batzuetan ere azken jokaldiko golak esartu dizkigute partidoak berdintzeko edo eta galtzeko. Bueno, asistentzia. Hor Chloe Kelly. Eroak etortza gure bila. Vale, etortzen bila. Eutzi esartu. Ellen White, abiaduran. Eidugarren. Gol bat eta asistentzia. Partiduko jokalari izan beharko litzateke. Gracias. Bueno, Jordira. Kennedy pase a Ellen White, hace nolako geldiketa. Jokaldi hori Barcelonaleko indek gola. Riaketa Ongi eta gut orain lehen da iziko jokaldetik ganen Kelly White Rematea gutxeratik kanpora gainer. Segundo líder galdu duena. Bueno, hori era ontaia dudalako, estela honelako golik enitzen zehatuko egiten.
erdiak eta errematea dira. Hala, eutxe. Ze falta izan da hori, mesedez. Ez gola janin gati. Ez ongi gaude. Bueno, agian merezitakoa. Zuzenan jordiko du erdiraketa. Espero du zuzenean. Beste gauza da sartzea la ez, bueno. Aldaketa bikaina Javi eta Ellen Whiteen sekulako utxe egitea. Orokorren horrelako ez ditu utxe egiten. Gainera, bera bakarrik. Ulerten zaitut piat. Bueno, Kennedy kanpora. Angendal. Castellanos. Bi kilo esadarengatik. Eta zo, defentsan. Agian lesio egin dio. Bai. Merezitako txorteloria, zelantzarik gabe gainera. Hazen olako geldiketa. Pase perfektua. Hemen nolako geldiketa. Geldiketa paregabea. Ongi.
Dagoz kanpo. Horrek. Alexandri, erdira bazen baloiaren kontrola izatera. Bueno, aguanta joan digu daukago. Neixo es ondo sartutako gola. Ui. Txaron. Hor bilatzen du baloia. Defentsak urrundu duelako. Bestela sekulako gola izan ziteke. Gol polita sartu nahi nuela aitortu barra dauka. Berdin da. Ondarreko falta zen. Eta garaipen, eta bat. Merezitako garaipena baina aukera gehiago. Kalekin da aukera. Hori behidantzen hori masak eta hori hobetu barko lituzkete. Baina hau jokale guztia, bai emakumezko taldeetan, selekzioetan eta gizonezkoetan, hemen orokorrean.
Ole, gol hori gero estatu nahi du. A ver. Vale. Vale, hemen baloiaren gana dator. Atxera begiratzen duia norbait badatorren. Edan du, niretzat. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero gustoko izan zuela, eta nengoan gehiago.